Kaixo, itxasopagoa ganaz eta olgeta jolaserako baliabide zerbitzutik egiten dutzuet berba. Gaurko honetan, tamba elefantes edo euskeraz elefante dantza izeneko mai jolasa aurkeztu gure dutzuet. Mai jolasa hau, bi urte terditik aurrerako umiendako eta jokalari bakarrandako mai jolasa da. Jolasian hasteko jolasai dagokizon edukidan atara dugu mai gainera. Jolasa honetan jolasteko baditugu alde batetik 10 elefante, binakako kolorietan banatuta eta 5 txantilloi. Txantilloi horrek proposamen desberdinak dauki eta txantilloi bakoitzak alde batetik eta bestetik dauke proposamena. Elefante dantza jolas honetan jolastu genke bi modutan. Modu bat izango litzake jolas libriana. Hau da, ume batek hartuko ditu hemen maixen da zen elefante dana eta saiatuko da elefante horrekin esperimentetan. Alik eta torre luzien egiten, elefante horrek bata bestien gainean jarten buruz gora, buruz bera, kolorian arabera edo piramide bat egiten. Hau da, bere sormenak muten dauen aukera danak esperimentauleke eta hortarako, modu librian jolasteko aukeria muten dau. Jolaserako bigarren aukera da jolasak berak proposatzen dauena. Hau da, ume bakoitzak txantilloi bat hartuko dau eta txantilloi horretan agertzen den irudi hori errepresentatuko dau bertan daukoen elefantiakin. Hobeto ulertzeko proba batxo bat ingo dugu. Lehen esan duten moruan, elefantiek montetarako orduen kontutan hartu beharko ditugu elefantien orientazioa txantillioan agertzen den bezala. Buruz bera, buruz gora, bai? Eta hola nahin beharko dugu txantillioan agertzen dena. Momentxe dator rumiendako momentu importante eta politxenetariko bat, dela elefante torre hori botatzea. Jarraixan ingo dugu beste adibide bat ikusteko txantilloi horretan agertzen den irudixeak gradualki pixkatxoat zailtzen doietzela, bai? Ingo dugu proba bat. Ikusi, kasu honetan, agertzen die lehengo bi elefante buruz bera, tartian badauki beste bat, baina arte agertu estan beste modu baten. Gero ipini bitugu bi laruek, baina hankak tartetxo horreitan sartute. Gero badaukigu beste bat berdia, enkajau bidauena hementxe, hortxe, eta atzenik laranja, baina holaxe. Elefante dantza jolas honetan, ez dauko amaiera konkreturik jolas honek. Noiz arte jolastu genke, alde batetik gure baldin baditugu txantilloi danak inarte, edo eta bestela pare baten eta gero jolas libirien aritu, hau da, bakoitxan gogo edo aldartien arabera jarraitu geke jolasien. Gaurko honetan elefante dantza mai jolasa gomendatu gure izan dutzuet, etxeko txekinak eukiria daukielako mai jolas baten arauekin hasteko, baina era berian bai jolas librian jarduteko.